Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Joseba Otondorekin egonen gara. Bera Baztango alkatea dugu eta badakizue orain dela berriki Arras Baztan marka sortu dutela, eta Josebak azalduko digu pixka bat marka honen ondik norakoak eta ze asmo dituzten marka honekin. Ondotik Miren Meokirekin egonen gara, bera Baztango udalako ere hondakin teknikaria, eta zertan dabiltzan kontatuko digu, ze proiektu berri dituzten ere, eta bueno, badakizue lan horretan egunero lan egin bardela, eta bai gizartaren esku badago ere zer egina. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Xabi Torresekin egonen gara, bera Joalaio Kultur taldeko kidea dugu, eta Zaroko lehenbiziko larun batan badakizue Arizkunen, Gamiosarrean kirikoketa besta ospatzen dela, berak kontatuko digu aurtengo ediziorako zer antolatu duten. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atal honetan Joseba Otondorekin gaude, bera Baztango alkatea, eta bueno, ikusi edo aditu izanen duzue, ba Arras Baztan marka dagoeneko martxan dela, eta Josebak emango digu marka honen nondik norakoak eta zenbait azalpen. Halaxe da, Joseba, ez? Bueno, ikusentzulentzat behar bada gauza berria, baina zuentzat aspalditxotik burutan zenuten gauza bat, marka bat, eta bueno, aurrera doana, ez? Ezakit, nolaten hasi zen pixo bat asmenta gaionen inguruan? Bai, bada, hasteko, marka hau iteko, bi urte goiti behiti hartutugu, baina negiarran, Baztan marka bati buruzko kezka zalantzan nahi aspalditik dago, eta nik nire bizitza osoan kasik aitu dut, Baztanek beharrezkoa zuela marka bat, bere produktuak ikusarazteko, saltzeko eta hortarako. Guk marka bat egin dugu, kasu untan nortasun marka bat da, lurralde marka bat. Beraz, ez da marka komertzial bat. Baina marka unek aukera maten daku, Baztandarrak elkarlanean aritzeko, eta elkarlan hori eginta, Baztan kanporat erakusteko. Baztan toki desberdin baten gisan, eta Baztanek lan egiteko, bizitzeko modu desberdin bat eraiki duen komunitate gisan. Eta beraz, horri erantzuten dio kasuntan identitate lurralde marka unek. Bi urte hartuako prozesu unek, aholkularitza bat izan dugu unen egiteko, hainbertze herritarrek parte hartu dute, eta eztabaida batzuen emaitza ere izan da. Baina marka eginta eta bi urteko lana eginta, aliatuaren tokirat izan da 0 kilometrorat. Hemendik aitzinerat dena egiteko dago. Egin dugun bide hau izan da, mendi handi baten, oinarrizko kanpamenturat hurbiltzeko egiten den hurbilpen ibilaldia bertzerik ez. Hori da, orduan, bueno, hemendikan aurrera lan asko egiteko, Baztan hitzak baia saltzen du, jendea gustora dago edo gustokoa du Baztan lurraldeaz gain Baztandarrak, zuen filosofia adibidez, eta ezakit hemendikan aurrera pausuak emanen diren pixka bat, nahi duenak Arras Baztan izenarekin, lekuko marka horrekin bere produktuak saldu gero, nola ja ezakit elkarte gisare elkarte bat sortu duzue, hemendik antolaketa lan asko izanen da ere, ez? Bai, marka egitearekin bat, marka kudeatzeko, gestionatzeko entitate bat sortu dugu, fundazioa, Arras Baztan fundazioa. Eta fundazio hortan parte hartzen dute Baztango eragile sozioekonomiko desberdinak, lanbide eskolak, udalak, zerna garalurrek eta barrek. Eta orai, fundazio horri eta fundazioko patronatuari dagokio, marka ibiltzeko irizpideak finkatzea. Zeren marka hau modu mailakatu batean, poiki-poiki, astire-astire edatu nahi dugu. Ez dugu nolanahi erabiltzea nahi, eta nolanahi erabiltze hortan marka baliogabetu, eta sortugun tresna hau, erramienta hau desitxuratu. Orduan horrengatik modu mailakatu batean ibili nahi dugu. Momentu untan, marka unek erran bezala, Baztango identitatean bildu nahi du nortasuna, lurraldeari erreferentzia aipamena egiten dio. Eta hori modu larri samarrean definitu dugu. Modu adierazgarrian, bai erranez, Baztango identitatearen, nortasunaren, lurraldearen balio nagusiak zein diren, baina modu berean gehiago sakondu gabe. Eta orduan orain, bigarren fase batean tokatzen zaiguna da, oinarrizko balio horiek zein diren identifikatu ondotik, horietan sakontzea.
eta sakontze horrekin konpromiso karta bat, konpromiso gutun bat zehaztea eta konpromiso gutun horren arabera marka erabiltzen utziko da. Orduan hori izan da marka erabiltzeko modua, baina markak asmentan erran bezala badu helburu bat. Eta hori da, baztango eragile sozioekonomikoen artean elkarlana bulkatzea. Zerengatik? Zeren baztanek autonomoen eta mikroenpresen ekonomia bat du. Baztan ez da baiara industrial bat, ez da hirigune bat, baztanek du landaremuko ekonomia egitura bat. Eta ekonomia hortan autonomoek eta mikroenpresek garrantzia handia, pisu handia hartzen dute. Eta beraz, lurraldean baztanen beran ematen diren aktibitate jarduera ekonomikoen arteko elkarlana bulkatu nahi dugu, elkarlan hortaik gure egitura sozioekonomikoa sendotzeko eta sendotze hortaik bizkortzeko, dinamismo hartzeko eta guk dugun hortaik ahonditzeko, zabaltzeko eta hortan oinarritzeko gure garapen sozioekonomikoa, gure nortasunean, gure balio sisteman eta dugun egitura sozioekonomikoan. Arras, bazta marka hau ezagite lehen sektorari begira dago, ez? Hortik ateratzen diren marka horren barruan diren produktuak, lehen sektoreko produktuak, ez? Bai, bueno, markak berez baztango lurralde ekonomia guztia gurutzatu nahi du eta jarduera guztiak lotu nahi ditu. Eta hortan, lehendabiziko sektoreak eta nekazalkoak pisua duenez, nekazalkoak eta lehendabiziko sektoreak ere bere tokia du. Baina marka unekin eta elkarlan horri begira lotu nahi duguna da, baztango nekazariek, baztango zaporeaken diren elaboratzaileek adibidez, produzitzen duzten kalitatezko produktu horiek, ba horiek lotzen ditugu, paisaia jakin baten eraikuntzarekin, gestioarekin, paisaia horren gestio eraikuntzarekin harremandurik dago, landa turismoa, ez turismo klase guztiak, baina bai baztanen nagusi den landa turismoa. Landa turismo horrekin zerbitzu turistiko batzuk, prest elkartean antolaturik daudenak eskaintzen dutena, hoien harrimuan bertze maila batean baztango artesaboga daude, bertan baztango zerbitzu eta merkatarien elkartea ere bai, eta beraz markak guzioien arteko elkarlanari erantzuten dio. Errandugun bezala, jarduera guzioien artean ageriko lotura bat badagolakoz. Nabarmena den lotura bat dagolakoz eta hori urin estatu nahi dugu. Eta baztandarri erakutsi nahi dugu eguneroko erosketen autuarekin, gure barneko ekonomia hori indartzen dugula eta hori indartzetik hori indartsuago egiten dugula eta aukera gehiago sortzen ditugula gure barneko egitura hau bizkortzeko. Eta hori hola izan da, kanpoan toki interesgarri bezala agertzeko aukerak indartzen direla eta kanpoan toki interesgarri bezala agertuzkeroz aldi berean gure barneko dinamika hori indartzen dugu. Alde batetik barnetik erran bezala, baino bertzaletik barnetik indartuz, kanpotik ere bulkaldi hori emanez. Eta erran bezala, nekazal produktuek garrantzia dute eta hori ikusi nahi dugu nekazal produktuen lanketa nola egin marka honen barnean. Zeren nekazal produktuei buruz, badago bertze tresna bat, aski importantea dena, eta horiek sor markak dire. Eta ez ginuke sor marken estrategia alde batean utzi nahi, ikusi nahi dugu nola batekin arazi sor marken estrategia lurralde marka baten garapenarekin. Erramienta guztiak erabili behar dire, jakin behar eguna da, lur bakotxarako zine itzurdeen hoberena. Eta bueno, garbi azaltzen dituzuzuk gauzak, Joseba, eta bueno, guri dagokiguna da, batipat nekazari eta abeltzaina badakigu baztanen lan handia egiten dutela, paisaia eta inguruneak aski polit eta garbi mantenduaz, eta beraien produktuak badakigu kalitatezkoak direla, eta ber, etorkizunare zu duzun bezala, baztanek ere sor markaren bat ere lotzen duen, Arras Baztan oneri beste bultzadatxo bat emanez, eta bukatzeko ja, izena, Arras Baztan, nondik sortu zen edo hor izango ziren ere zenbait eztabaida ez? Bai, egia erran, markaren egiteko enpresa bat kontratatu ginen, deialdi publiko bat egin nuen, plegu batzuk atra eta gisa hortan eman zen. Eta guk ez dugu eskua sobera hortan sartu, eta hori dena parte hartze dinamika horietan garatu dute aholkularitza untakoek. Eta hor, atra diren hitz, ideia, ele, solas guztiak bildu dituzte, zetae batetik pasatu, jendekin behin eta berriz gurutzatuz, eta zetaetik pasatzerakoan, azkenean erori dira, zetaetik pasatu direnak izan dire, baztango paisaiari buruzko testura batzuk, irudi batzuk, kolore batzuk, eta hitz batzuk. Eta pasatuen hitza, arras izan da. Eta lehendabizien, kezka pixkat izan ginuen, zen baztandarrek behar bada batzutan, arrotasunetik baino, arrokeritik ere badugu, eta arrokeria ez da sobera gauza ona izaten biziuntan, eta harra ginen. Hau, ez dute da, hola, pixket, arrokeriaren mugan dagoen gauza bat.
baina berehala batzun artean ba arras baztan bikoi aurkeztuta eta jendea bere burua zirri egiten hasi zen eta bai eta zer da baztan bai arras baztan eta hau tabertze eta ba berehala gure burua hitz egiteko irri egiteko bidea eman zuen eta importantea da zeren alde batetik nortasun bizia erakusten du gu garenaren adierazgarri bada neurri batean baina bertzaitik hoi agertu bidena bar ere momentu hortan bederen gure burua erlatibizatzeko gure burua pixket apalkontzeko eta gure burua zirri egiteko aukera berela eman zuen eta hoi hola den neurrian ba nik uste harrotasunez harrokeriari gabe ba ibiltzeko baliagarri izanen den ba arrasongi Joseba azalpen guztiak ongi emanak, danak garbi ulertu dugu, bueno, marka honen nondik norakoak, eta eskerrik asko, eta, bueno, zorterik hoberena etorkizunean ere, mila esker. Esker mila zuei. Bigarren atal honetan Miren Meokirekin gaude, badakizue bera baztango udalako, ba hondakin teknikaria dugula eta bueno Miren, zuen gaiak beti aurrera jarraitzen du, nahi zude izan edo urtero desberdinak izan eta horren eredu garbia, ba gure gibelkaldean dugun etxola berria eta bueno, aurrera doa, ez dana egunero egunero lanean eta tierrikitarraka pausoak emanez, ez? Hoi da, bai, badugu zer egina eta saiatzen gara, ba, aitzinet egiten aldugun neurrian, bai. Bai, horren txemen bertan gauden etxola, ba, bueno, beharrezkoa zen etxola bat ere eta askipoita ez. Bueno, bai, ikusten duguna da, kompostak, bueno, geroz eta hobe funtzionatzen dula, hoi ere pausuz pausu eta poliki, baina bagazi aitzinet, eta zenbait puntutan beharrezkoa ikusten ginuen, ba, bai, kapazitate aldetik haunditzea, baita, bueno, ulitzen afera eta saiesteko irtenbide bat edo biletzea, eta bertzalde batetik estetikoki ere pixketo betzea, eta egin ditugu zenbait etxola berri, bai, baztanen. Bai, momentuan, bueno, zenbatxo etxola dire, edo bat ipate Elizondo bertan, zenbatxo etxola dituzue? Bueno, orai berriek, aurten berriek egin ditugunak, lau dire Elizondon, eta bat erratzun, momentuz. Eta intentzioa da, ba, pixkanaka daudena kobetzen joatea eta puntu berriek sortzen joatea baita ere. Bai. Populazio handiena Elizondon bertan kokatzen da, eta bueno, hortaz bertan ere txola gehiago. Eta bueno, azken aldian egon ginen elikan uste dut, ba, solastu ginena ardile bilketa ingo zela. Ez dakit, bilketa hori nola joan den, ze balorazio egiten duzu, Bai, ba, berriki akitu dugu, momentuz, bueno, ez ditugu datu zehatzak oraindik, baina, bueno, balorazioa positiboa izan da. Azkenian 50 tonatik goiti biltzen ari gara, ganden urtean baino zerbait gehiago bildu dugu aurtengoan. 10 bat viaje gandira bastandik, eta, bueno, ganden urtean bezala, ba, urten ere bildu dugun guztie, kompost planta batera eraman dugu, eta, bueno, birziklatu eginda, benpin. Eta saiestu dugu ba ardile hoiek ba nonai eta edo nola ere ikustea. Uste dut zerbitzu on bat ematen zaiela hartzainei eta bueno, alde hortatik ba kontent. Bai. Hartzainek ere kontent, ez? Bueno, seitasun bat badakite bilduko zaiela eta bueno, ta irtenbide on bat emango zaiela. Hoi da, bai, kudeak eta zaileko hondakin bat da, eta, bueno, nahiko hondakin berrie, erran izan dugun bezala, duela urte pare bat arte, ba, etzen inongo arazoik eta jendeak, bueno, gainetik entzeko almena bazuen. Orduan, bueno, uste dut, bai, harpatu dugule momentuko benpin, irten bide ona, erraten alda, bai. Urtean zehar zuek ere, bueno, kanpaina beresiak egiten dituzue, zenbait, bueno, gabezi edo gauzak indartzeko asmotan, eta orain, bueno, beste kanpaina batean murgildu izodete ez. Bai, bueno, gaia zaldatuz, orai azaroa kabailan, ospatzen da urtero Europako hondakinen prebentziorako astea. Hondakinen prebentzioak erran nahi du, ba, hondakinik ez sortzea, edo hondakinen murrizketarako egiten diren ekintzak, dire prebentzio ekintzak. Eta, bueno, zentzu hortan, kanpaina bat martxan patu berri dugu eskualdeko komertzioekin. Ideia da, komertziotara erosketak egitera joaten garenean sortzen ditugun edo hartzen ditugun hondakin hoiek saiestea. Baina, lehenbiziko aurrepauso bat egina da plastikozko poltsekin, hasiak dira ja plastikozko poltsa kobratzen,
Eta orain intentzioa da, ba, hilabete batean benpin, eta probestuz Europa arraste hau, ba, erosketak egitera joaten garenean, komertzioetatik zaborrik gabe atratzia. Hau da, guk gure poltsa eramatea, edo arategi arraindegi batera gaten bali magara gure taperra eramatea, edo benpin establezimentutik ez atratzea inongo bolsa, kartoizko kaxa, edo gero zaborretara botako dugun deusekin. Orden horri horren inguruen antolatzen ari gara kanpaina bat, bai. Eta kanpaina guztiak, bueno, harrera ona izaten dute, eta bueno, hor dago kontzientziazioa, ez pixka bat kontsumitzaileak eta komertziotako ba langileen artean, ba elkar harturik ba aurrera egitea, ez. Hoi da, bai, harrera orokorrean ona izaten da eta gure intentzioa da bat denen arteko elkarlan bat lortzea. Kasu hontan komertzianteak inplikatu nahi izan ditugu, baina azkenean helburua da jendea sensibilizatzea, gohartzea, zenbat zabor sortzen dugun gure egunerokoan, eta horren kontziente izatea. Bai. Eta beste gai bat, gaia zaldatzen, goaz poliki-poliki. Plana, hor bada plan famaturi, hondakinen plan hori, ba, herri desberdinetan bilkurak egin dituzue, eta poliki-poliki pausuak aurrera eramaten ari zarete, eta nahi zoia pixko plan hori gauzatu, ez? Ezakit gaia nola dagoen. Bai, irtzen duzunen, nahiko luzatzen nahi da, eta denbora dixente da makigunekin, baino, bueno, datorren astean ja osoko bilkurera joanen da, eta intentzioa da, ba, urte unen akabailan, posible balima da, ja plan honekin martxan astea. Bai, plan hau, bueno, herri guzietan azaldu dugun bezala, plan honen intentzioa da, ba, gure hondakin kudeak eta hobetzea, nola bait. Beharrezkoa ikusten dugu pauso potente bat ematea, aldaketa bat planteatzea, eta hoi da plan hontan planteatzen dena gehien bat gai organikoari begira. Eta bueno, berriz ere asmentera bueltatuaz, etxolaen inguruan, komposta ikusten dugu lehenbiziko etxolaan atal horretan ja egiten ari dela, jende gazte, ez, eskoletatik ta ikusten dere, ba pixo bat txiki-txikitatik etorkizuna hor dago, eta etorkizunari begira, ba, jende gaztea jarria dela, ez, ja, komposta itera, bereintzat eguneroko gauza bada, eta garrantzitsua da, ez, ja, guk adin baduguna, ba, zuzentzen joanen gara, baina gazteak hasieratik erakutsiak ongi izan ezkero, ba, isago, ez. Bai, bueno, gazteak aurrak gehien bat, hau eskola gehienetan ja lantzen da, organikoa beresten da, eta beraiek bai nahiko barneratua duten zerbait da. Gero afera da beren etxetan egiten den edo ez, baina bai uste dut gure eskualdean ja nahiko asentatua dagoen zerbait dela. Gazteak, bueno, hor badago lapsus bat, gero jende helduak ere arrasongi erantzuten du eta nik uste dut aspaldiko ohituretara bueltatzeko aukera ematen dien eta etzaile zaila egiten eta tarteko generazio hoiek dire pixket, bueno, retizenteagoak edo gehien kostatzen zaiguna, bai. Eta birziklapenean bestela, bueno, gauzak ongi birziklatzen ari gara, hor badu organikon beste kontenedore hori, ba, utxa bombartzen eiaia, eta hori jarraitzen du pixuat bete xamarra goten edo? Bai, organikoan edo gehien bat errefusan kontenedore berde hori, bai, hortan, kontenedore hortan dugu orai erronka, hortara berde, hortara nahasirik botatzen duguna da murriztu behar duguna, ja, ipatu ginuen Nafarroko hondakinen legea martxan da, uztailetik, eta berdera botatzen dugunagatik, orain plus bat, kanon bat ordaintzen ari gara. Kudeak eta gastu ez gain, ba, kanon bat ordaintzen ari gara, zigor edo penalizazio bat. Orden geroz eta gehiago bidali, geroz eta garestiago ateratzen zaigu. Orden hori da gure erronka, horrat botatzen duguna eta birziklagarria dena, nahi eta nahi ez atera bar dugu hortik. Orduan, erronka nagusia organikoarekin dugu. Gure zabor poltsaren erdia organikoa da, eta berez organikoa ez badugu bereizten ez ditugu gure helburuak beteko, eta geroz eta garestiago eta penalizatuago izanen da sortzen dugun hori. Orduan, hortan patu behar dugu indarra. Bai. Zagit, miren, zozer airean geratu zaigu, aipatzeko zozer aprobetxatu nahi duzu, bestez, bada, berririk edo. Ez, ba, bertzerik gabe hori, orain komertziotako kanpainaren berri izanen duzue, laizterra hasiko gara honekin, eta bertzalde ba, plan honen nondik norakoak eta behin onartu ondoren ere, ba, martxan jartzen hasten garenean ere jendeari jakinaraziko diogu. Bo, ongi, ba, segi zuen uneko lanan, ongi aitzen zaten lanean, eta bueno, zuen ardura ongi betetzen duzue, guain beste hori dagokiu ere gure atala edo gure zatia betetzea. Ba, eskerrik asko eta beste bat arte. Hale, mil eskertzuei, aio.
Hirugarren atal honetan Arizkunen gaude, konkretuki Gamiosarrean, eta esan dugun bezala gurekin Xabi Torres dugu, bera Joalaio Kultaldeko bakidea. Eta bueno, Xabi, urtea pasatzen da segidan eta hementxe gaude ja, ba begi biztan kirikoketa besta eta bueno, zuentzat ere egun garrantzitsua, baina hasteko ba zoriondu ez 20 urte egiten duzue Joalaio Kulturtaldeak eta bueno, content. Bai, konten, 20 urte, badire batzuk, 89tik hasi ginen lanean, bueno, 97an izan zen lehendabiziko bagazta asanbladak antolatutako txalaparta klase batzuetatik, ja 89an, 1988an sortu zen taldea, Joalaio, eta bueno, orduztik euri pile bat indu, eta gauza dexente antolatu eragin ditugu bastan aldean, eta bueno, es, konten, eta bueno, hartuko dugu. Hau urte hurren hau, pixket zerbait berezi diteko, datorren azaroan iruen, kirikoketa bestan baitan, dela antolatzen ditugun bestetatik, bakizu besta bakarrik ez gula antolatzen, eta besta antolatzen dugunen ere bertze zerbait ere emateko nahi izaten dugule, baina bueno, kirikoketa besta, antolatzen dugun besta indartsuen nahi zeki, ba, bueno, zerbait ere berezi nien dugu ba, egun hortan. Pixka bat, behar bada, ba, ikusentzulei gogoratuko diogu kirikoketak zer esan nahi duen, o zer egiten den zeomentzen da besta horretan, ba, dire ikusentzule asko, ba, bueno, Iruña eta Iruña herrian ere, eta, bueno, azkenan ere Euskal Herri mailan ere jarraitzen gaituzte, eta, bueno, jekean jendea jakiteko kirikoketa besta, zer tandatza kirikoketa besta? Bueno, kirikoketa hitza, igual, azaldu beharko zen lehendabiziko zer den, eta, bueno, bi gauza dire. Alde batetik, ba, Euskal Perkusioko aldaera bat izendatzeko, basun tresna bat izendatzeko izena da, kirikoketa, eta bertzalde batetik lan erritmiko batean erabiltzen den onomatopeia erritmikoa egiten zaiona, bueno, kantu baten baitan dagoen hitza da kirikoketa, eta sagardiolek bere garaian, beren ofizioan, ba, kantatuko zuten doinu bet, da? Hoi hemen Arizkunen bildu den doinu da, kirikoketarena, kirikoketa hitzoi, eta bueno, ba, hoxe da kirikoketa. Pixke bat kirikoketa bestan erakutsi nahi dena da, ba, musika tresna arkaikoenek eta lanak duten harremana eta hoi azaleratuko dugu hemen erran behar ere, bueno, dolarea 18. mendeko dolarea, dolare barroko bat dela, bere dolaretxean dagona eta bueno, sagardo fabrika hau 18. mendeko aizeki, ba bueno, leio bat erekiko dugula, ba garai hartara, garai garrantzitsua da gure historian, mundu ikuskerak aldatzen dire garai hortan, zenbait afera pasatzen dire baztan ere konbentzioko gerra dela medio eta bueno, ba testuinguru soziopolitikoa ere bai pixket erakutsi nahi da ere egun hortan. Orduan bueno, ba ikasteko eta ikusteko ba leku ederra izan da eta egun ederra azaroen hiru. Gero sartuko gara gitarauean, baina beti ere ba bueno, baliatzen duzu egun hori, ba sagarra jotzeko, ez? Eta sagarra jotzeko, ba beti ere sagarra behar da eta zuek lan handia egiten duzu, ba hemengo sagastian eta zonaldeko sagastietan. Baina bueno, badakigu sagarren mundu honetan, ba, indarra handia dula bezeriak edo bi urtez behin sagar gehiago ematen dula sagasteak eta urtean ba, zoritxarrez badirudi ba, sagarra handirik ez dela, ez? Ez, batugu, hemen sagardi zahar batugu eta gero hor belai batean, sagardi belaia eta hor batugu ba, baztango ba, amalau sagar aldara desberdin landatuek eta bueno, hartzen dugu bi urtez behin bertaik sagarra. Baino hartzen duzun bezala, ba bi urtez da sagarra oparua eta aurten ez da tokatzen urtea. Eta hoxen arra sagar gutxi dugu hemen barna eta zerbait hartu bildu dugun arren, jendeak zerbait ere ekarri daku. Baino behartuko gara segurazki bertze sagardotegiren batekin, alba da, ba Euskal Jatorriko edo la sagarra biltzera oraindik ez dugu lotue. Ja, denbora gutxi dago, baina sagarra ere aurreratu ez den, baina bueno, urtero lortzen dugu zerbait, ez da ere alako aparteko kantitatea behar dugune. 1.500-2.000 kilo inguru behartu dolareak minimoki ba, bueno, funtzionatzeko. Eta hortaik erdi hartuko dugu litrotan. Orden, bueno, badugu aste oraindik, beti ere jatorri izendapeneko zerbait ea lortzen dugun, eta bueno, hortan gabiltza, kudaketa hortan. Azaroaren 3. orduan kirikoketa besta, eguna handia, nola hasiko da eguna? Ba, elkarrizketa honeko jaur gelituko zaiku holan gitarra guztie azaltzeko, baina bueno, erran behar goizean, eguerdien eta goiza eguerdia, txaldia eta gaua dire lau partetan banatzen da
egun eta labur-laburrean, bueno, goizian hemen Sagardogintza erakustaldi eginen da, ibilaldi bat eginen da ba, parte hartzen duten guziekin, lan unta hauetan parte hartzen duten guziekin, ibilaldi hasiko da marter ditan. Ameka kaldera hemen eginen da, ba, etxeko nagusi eginen di harrera Sagardiolei, eta gainerakoei, eta lanen hasiko dire, eta ba, hoixen, lehendabiziko Sagarri utzi zein den. Gero Sagarra jota da golaik egitura jarriko zaio gainean, patxkainan, eta estutuko da, tinkatuko da, zuku dastaketa, eta kirikoketa jotzea, plazan egiten dena. Hoi da, goizean, Sagardogintza erakustaldiari dagokionez, ba, izanen dena. Gero erritik barna ere, zubie da, jende haunitz espero dugu egun hortan, eta erritik barna ere, bueno, ongo dire artisau, bertako artisauen azoka egonen da, kankailuek eta gaitariek ere torko dire, mural bat ere egingo da, baztandarren biltzarra Arizkungo herri eta Arizkungo gazteekin elkarlanean, eta, bueno, Nafarroko gobernuen diru laguntza bat aprobetsatuz, ba, bueno, egingo da holako muralismo bat, bisiketa Arizkungo ez daugarriek edo erakutsiko dituen marrazki erraldoi bat izanen da hor eginen dena, pilotalekuen. Asto bat eta gurdie egonen da ere Sagardua saltzen, guk egindako Sagardua, ganden urtekoa, arrasko goxoa da hola gainera. Eta, bueno, ba, musikariek eta talantzarik eta lakoek txalapartaliare bai, egonen da, hiru leku desberdinetan. Torriko diren Madrilgo txalapartariek, Hernanikoak, Iruñeko bertze talde bat, eta hoxen, bihotz, Madrilen txalaparta eta takatan taldea dire, txalapartel dire egonen da, eta, bueno, hoi pixket, goiza. Gero bakizu herri bazkari egoten dela, 200 pertsona, erreserbatzen direla txartelak, arratsaldean ere oinatz dantza taldeak eskainiko du beren ikusgarria, erran barra dugu 2018 hontan 100 urte betetzen direla Eusko Ikaskuntzaren oinatin egin zen sorkuntza ez geroztik, eta bertara 1918 hortan baztango zenbait mutilantzari gantzirela beraien saioa itera. Hoi gogoratuz, ba, alako elkarlan batzuk, elkartzurke batzuk itena egara oinatik oinatz dantza taldeakin, eta bueno, haiek etorriko direun eta kirikok eta bestan, beraien emanaldi bete eskaintzera, alako lagin bat, beren dantzena, eta bueno, arranbiarrera azaro bukaran eginen dela oinatin, ba, hau gogoratzeko besta, eta bueno, gu ere ganen garela, baztango mutilantzari zenbait, berriz ere ganen direla, ba, oinatire ez. Bueno, hau atxaldean, atxaldeko 6etan izan de, eta gero ja gaua luzea eta hoizen hori batu gure zenbait talde, Kataluniako talde bat etorko da, Juli Bertizenekoa, Andreina Jolin, hoi Iruñeko talde bat da, neska talde bat, eta gero ba mitiko bat Makuluken eta bueno, hoi kupelategien gero ere ba DJak eta hola egongo dire, Tirriteri eta Raimi eta bueno, gauza pile bat. Besta benetan pollita, eta bueno, besta pollitonen oinarria badakigu kulturala dela, eta horretaz ba, beste gartzen durrelako indarra eta nortasuna, ez? Azkenean zu diozuna, zuek besta itegatik ez duzu egiten, gauza, kasu honetan besta hoez, beste batzuk bai, baina bueno, garrantzitsua da, ez? Eta kanpora begira ere, ba, bueno, zaintzen duzu, ba, historikoki egin den lana, Nafarro mailan bai baztanen darizkunen, Euskal Herri mailan, eta bueno, etor da ia zu bezaleko jende asko atzetik, ez? Ba, bagara, kuadria bagara, hoi bakizue, bueno, kultur taldeak ere bai, bueno, osatzen dugu talde desberdinek, gero borondatezko haunitzek ere, lagun haunitzek ere parte hartzen dute, eta bueno, datu gisa hor kirikok eta bestan parte hartuko duten jendean artean, ba, uste dut 60, 70 daudela, ba, Bolondres lanetako, egunen bertan sortuko diren lan horietarako. Eta bueno, denen gauze da, azkenean ere afera bekitia eta egiten dire. Bai. Eta urren urterako beti ere geratzen da, ba, bueno, Sagardoa, ez? Azkenean Sagarra jotzen duzuen, musti bateri, eta azkenean Sagardoa bilakatzen da, eta beti ere, ba, bertako Sagardoa oso estimatu eta oso goxo izaten dena, ez? Bai, bueno, badu berezitasune hemen kupelategiunek hotza baite, eta ez da guztiz osatu da egoten igual urtarrila otsaileko, baino gero ja abuztutik goiti hartzen du bere nortasune bertako Sagardoak, eta bueno, jendeei gustatzen zaio, jendeak hartzen du eta hoizen aurtengo ere hala izan daiela. Eta espero duzu, ba, asto eta urdi hoietan joan den Sagardo guztia, ba, agudo salduko dela, ez? Bai, guretako, bai, pixkatu dena hau denare finantzatu behar baita. Bai. Ba, osongi, Xabi, ba, bueno, eskerrak eman azalpen hauek emategatik, zoriondu ere zure
kulturtaldeko kide guztiei, eta espero dugu besta borobila izatea. Mila esker da ordurarte. Bertzo goi urtez. Mila esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak emanez zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.